Bilabonako baratza parkea inauguratzen dugun egun hontan, Kutxaeko gunetikan gure poztasuna erakutsi. Gipuzkoan duela ja 4-5 urte sortzen hasi ginen sare hau edatzen dijoalako. 16-17 herri dira jada, lurraldean baratza parkea daukatenak, eta beste herritan bezala hemen ere, nik uste parke honekin helburu anitzak lortzen diala, ez? Alde batetikan ekologikoan landuko dan baratza batzu dira, horrekin ere bultzada ematen diogu produkzio ekologikoari. Beti ere autokontsumorako bideratutako baratzak dira, debekatuta dago salmenta, ez dugu konpetentzian sartu nahi noski gure inguruko baserritarrekin. Eta ere, topagune herriko beste espazio berde edo topagune izatea ere badaukate helburu, ez? Bertan adin ezberdina, genero ikuspegirik ere hori ere kontutan izatea, eta baita bai bertako, bai kanpoko jendea bildu dezaketen espazioak dira hauek. Horrekin batea, ekogunetikan eta beti udalarekin batea, espazio hauek dinamizatzen lagunduko deu. Baratzazainak ikastaroa egin dute jada, nekazaritza ekologikoaren oinarriak zeintzu dian ikasteko eta horiek praktikan jartzeko. Gero hilabetero furgo baratza bat egongo da, baratza parke hau bisitatzen, eta bertan aholkularitza teknikoa eta baita haziak eta landare ekologikoak ere salmentan edukiko dituzte baratzazainek. Eta horretaz aparte, urtean zehar, urtero egingo dira lurraren analisiak, ikusiko da lurraren kalidadea mantentzeko zenbateko ongarriztatzea behar dan, horretarako Fraisoroko eta Abelurreko laguntzarekin kontatzen dugu. Denetara, 36 lursail daude, 40 metro karratukoak. Gaina, erabiltzaileek erremintatzako biltegi eta aldagela gisa erabil dezaketen etxola dute bertan. Uraskak eta auzo konposta egiteko guneak ere. Lursailak urtebeteko aldirako eman dira, baina epea 4 urte luzatu daiteke. Pasairren otsailean hasi ziren erabiltzaileak partzeletan lanean, baratze zaintza ekologikoa oinarritu hartuz eta baratze parke sareak eskaintzen dien zerbitzu eta aholkuen laguntzarekin.